Kaixo, ongi etorri Iratzar Kafe berri batera. Gaurkoan saiatuko gara azken aldian aldaketa handiak jasotzen ari den terreno bati begiratzen. Nazioarteko gakoak ematen saiatuko gara ikuspegi geopolitikoa, baina baita ere gure herrira edo gure talaiatik eta gure bizigaren tokitik mundua nola irakurtzen dugun eta munduaren aldaketek gurean nola eragiten duten zertzelada batzuk ematen saiatuko gara. Zertzelada horiek emateko baditugu alde batetik Elena Belokirresa, Sortuko nazioarteko arduraduna eta Iratzar Fundazioko kidea, eta bere ondoan Martin Arbeo Sarriugarte, Iparrego Alabeko Fundazioko kidea. Orduan esan bezala, gako horiek emateko gurekin ditugu, eta horretarako abia puntua jarriko dugu nolabait, nola irakurtzen dugun egoera globala. Badakigu eta azken aldian, sufritzen ari ditugu aldaketa handiak, mehatxu handiak ikusten dira, eskubideen galera handia sufritzen ari dugu, desegonkortasun geopolitiko handia dago, maila horretan ere askotan kostatu egiten zaigu, patxadaz aldaketa horiek irakurtzea. Mehatxu handiak ditugu, baina aukera handiak ere ikusten ditugu. Orduan, lehenengo galdera Elenarentzat, nola orekatzen dugu gure ikuspegia mehatxu eta aukera horietan, eta nola egiten diogu aurre badirudien dagoen eskortasun bati, pixka bat nazioarteko begiradari begiratuz. Lehenengo agian mehatxuak identifikatzeko kokapenaz hitz egin behar dugu. Ze talaitik begiratzen dugun, edo ze talaiatik begiratzen dugun, eta ze kokapenatik. Eta kokapen horrek emango digu, edo eskeineko dizkigu betaurreko batzuk. Eta beraz, gu gara estaturik gabeko nazio bat, edo estatu subalterno bat, eta beraz, aurgarritasun punto bat dugu, ez bai dugu, ez ekonomikoki, ez politikoki, erabakiak hartzen, edo bestela esan da, egitura batzuen menpe gaude. Beraz, mundua begiratzeko orduan, ezin dugu esan, estatu bat bagina bezala, ezin dugu jardun. Beraz, hori da elementu importante bat. Estaturik gabeko nazio bagara, eta baditugu lehentasun batzuk. Eta lehentasun nagusiena da, Euskal Herria aitortu izatea. Elementu horrek pisatzen du, mundua irakurtzeko eta munduan jarduteko momentuan. Hori da, azpimarratuko nuke lehenbiziko faktore bat. Bigarren faktore bat da, gu sozialista gara, ezkerreko mugimendu bagara, eta mundu honetan gertatzen diren gauzak ez ditugu maite, eraldatu nahi ditugu, eta eraldaketa elementua gure ADN-en txertatuta dago. Eraldatu hobeto bizitzeko eta buru jabe izateko. Hori da bigarren elementu bat baldintzatzen duena gure jarrera. Bi elementu hauek behartuko gaituzte mundua gure irakurketa propioa egitera eta zabaltzera. Eta bi elementu hauek mehatxuek baldintzatzen dut ere bai. Zeren gure herrian mehatxu aukera bilakatu dugu borrokatzen dugulako. Eta beraz, borrokak eman dizkigu bestelako lanabesak ustegabekoei aurre egiteko eta jarduteko. Ez defentsiboki bakarrik, baita ere propositibo urratsak emateko. Eta beraz, esan dezakegu, bestelako narratibak sortzen direla munduan, eta hori ikusten dugu, eta ikusten dugu ez dagola mugi ezina ez den ezer. Eta dana mugigarria da. Eta beraz, Marina Garcesek esaten digun bezala, markoak ez dira mugi ezinak, eta gu horretan jarduten dugu, hain zuzen ere, Euskal Herria munduan kokatu nahi dugulako. Horrez gain, agian, aipatzen dituzun baldintzatzaile hori ez gain, kontuan hartu behar dugu ere, Euskal Herria dagoela kokatuta, ardatz Atlantikoan, mendebaldean gaudela, alegia ipar globalean, horrek esan nahi duen guztiarekin.
Eta agian hortik galdera, ez? Martin, pixka bat ikuspegi horretatik nola irakurri behar ditugun ba, gaur egungo tendentzia global horiek, ez? Bai, bueno, galdera honi erantzuteko, azpimarratuko nuke batez ere mendeo aldea eta ipar global hori zein testu ingurutan aurkitzen den. Eta hortik interpretatu behar dela realitatea. Eta azpimarratuko nuke alde batetik, horrenik eta behin, mundua edo munduaren zentroa, munduaren boterea mendebaldetik ekialderantz mugitzen ari dela, munduaren zentro ekonomiko, finantziero eta komertziala, eta horrek suposatzen duela, ipar globala eta batez ere Europa, ba, munduaren zentroan egotetik, ba, munduaren periferian kokatzerako bidean egon daitekela. Eta horrek ba, determinatzen duela Europarron begirada. Eta horren adierazle nabarmenetako bat izango litzateke bizi dugun ere krisi demografikoa, kontinente zaharra gara, ez dinamikoa. Bigarrenik, esango nuke, globalizazioa eta globalizazioaren bueltan sortutako instituzioak krisian daudela. Horrek esan nahi du, globalizazioa ulertuta, Ameriketako estatu batuek mundu ordena artikulatzeko zuten proiektu politiko, ideologiko, ekonomiko bezala krisian sartu dela eta gainberan dagoela. Horrek ere baditu bere ondorioak eta da mendebaldeak munduan bere hegemonia hedatzeko duen gaitasuna ba, murrizten edo gutxitzen ari dela. Dena den, gainbera hori edo dekadentzia hori ez da kolapsoa. Horrek are eta arriskutsuago bilakatzen du testu inguru hau, zeren eta Ameriketako estatu batuek, beren hegemonia hori mantentzeko, ba, dituzten bitarteko guztiak erabiliko dituzte. Gaitasun politiko, kultural, baina baita militar eta ekonomikoak ere. Eta azkenik, azken elementu bezala, ja Europar Batasunean zentratuz, bueno, argi geratu da, Europar Batasunak autonomia estrategikorik ez daukala, hori bat, eta Ameriketako estatu batuen gero eta subalternoago bilakatzen ari garela. Eta hori argitaratera da, batez ere Ukrainiako gerran erakutsi du, pues, adibidez, krisi energetikoari emandako erantzunetan, adibidez, azkeneko asteetan Leopard tankeak bidaltzeari begira pues, Alemania jaso dituen presioetan eta azkenean pues, egin duen zesio horretan eta beste hainbat adibidetan. Eta beraz, labur bilduz, esan daiteke, ari garela pues, munduaren zentrotik periferiarantz transitatzen, gero eta subalternoago Ameriketako estatu batuekiko, noiz eta Ameriketako estatu batuen proiektua ba, zalantzan edo dagoenean. Eskerrik asko. Nik uste dagoeneko bi konstatazio nagusiero egin daitezkela, ez? Eta bat da munduko testu ingurua konplejoa dela, ez da 20. Mendeko garai historiko luzean egon den bezain finkoa edo pixka bat, ez? Potentzien arteko oreka bueno, aldatu egin dela eta bigarren konstatazio arti dator, ez? Lehen estatu batuakek batez ere zeukan hegemonia nahi duzuen, militarra, ekonomikoa ere, eta kulturala aldatu egin dela, kebratu egin dela, pasatzen ari garela, Elena, zuk inoiz esan duzun, ba, hegemonia unipolar batetik multipolar batera. Bueno, galdera da, horrek ze esan nahi du, munduko oreka geopolitikoare begira, ba, bueno, nola, ze irakurketa egiten duzun zuk, eta horrek Euskal Herriari begira ere ze ondorio ekartzen ditu. Agian ezer esan baino lehen bi gauzatxo. Bata da, nik esango nuke munduko ordenean badago kontzeptu bat beti presente dagoena eta oso gutxiten erreparatzen duguna. Eta da, kontrasana da hitza. Kontrasanen ondorioak pairatzen ditugu, hori bat, eta gero ematen diren aldaketak ez direla bat batekoak, naiz eta hasieran horrela dirudien. Alegia, nazioarteko ordenean oso gutxitan ematen dira bere alaseko gertakizunak. Eta beraz, ematen dira aurretik ikusten diren edo hartzen diren erabakiengatik. Hori esaten dut,
2000garren urtean, gutxi gora bera, zehazten da, Estatu Batuak polo bakarreko hegemonia lortzen duela. Baina justu polo bakarreko hegemonia lortzen ari den une horretan, alegia Berlingo eta bloke sovietikoaren gainberaren ostean, hori ematen ari den momentuan, kapital akumulazioa hasten da Asia edo Indo-Pasifiko eruntz joaten, eta hor hasten da jadanik mundu onipolar horri edo polo bakar horri aurre egiten dion bestelako ikuspegi bat. Orduan, hor transizio bat ematen da, eta transizio horrek azken urteetan elementu eta faktore ezberdinak izan ditu, baina gurera, gaurko garaira etortzeko unean, har dezakegu Jake Sullivanek, Joe Bidenen aholkulari batek berriki esan duen bezala, gerra hotzaren ondorengo garaia bukatu eta potentzia nagusien arteko lehia berrosatzen hasi omen da. Alegia, esan nahi duguna da, badago planetako potentzia batzuen aldetik, bestelako planteamento bat munduan, nun ez da bakarrik esaten entzun gaitzazue, baizik eta abotsa izan nahi dugun. Alegia, Espibagaiatrik esaten zuen bezala, subalternoek ere hitza izan nahi dugu. Eta ez dira subalternoak, eta batipa gaur egun, lehia kokatzen da Estatu Batuak eta Txinaren artean. Azken urtetan ikusi dugu Txinaren garapena nolakoa izan den, eta nola gaur egun hegemonia ekonomikoa jadanik emantzat jotzen da. Orduan, hitz egin dezakegu bi bloketaz? Ez dut uste. Nik uste dut hitz egin dezakegula bloke ezberdinetan, bloke bat oso definitua dago, eta hori da mendebaldean kokatzen duguna, eta beste blokea, alegia, Estatu Batuen hegemonia onartzen ez duena, eta agertzen da horren kontra, eta beraz, abots multiplen alde, bloke bat osatzen da, baino ez da monolitikoa. Eta beraz, malgutasuna da ardatza. Eta hor, ager daitezke bestelako bloke eta artikulazioak. Adibidirik argiena agian da BRICS osatzen duen blokea. BRICS izan dira Brasil, Hego Afrika, Txina eta India. Hori hitz batzuk esatearen. Eta hori mugitzen ari da. Beraz, gaur egun bai ematen ari da munduaren aldaketa handi bat, aldaketa horien barruan bi abots oso kualifikatuak eta potenteak agertzen dira, baina bi abots horiek ez dira alternatiboak. Esan nahi dut, bi abots horiek kokatzen dira gaur egun dagoen eredu kapitalistaren barruan. Naiz eta ulerkera ezberdinak izan, eta uste dut horrek lehenesten dela. Dagoeneko beraz, uste esan dezakegula hori, ez? Aldaketa mundumeako oreka geopolitiko zahar hori, ez? 20. mendeko oreka edo, bueno, aktore bakoitzaren paper hori aldatu dela, ez dela, ez goazela beste biko oreka berri batera, baizik eta anitzagoa dela, konplexuagoa dela, baina egia da hori irakurtzeko, bueno, batzutan eskerretik oraindik kostatzen zaigu, ez? Betaurreko berri batzuk edo eraikitzea, ez? Eta batzutan 20. mendeko betaurrekoekin, ez? Irakurtzen dugu errealitatea. Badaude gertaera batzuk ja mai gainean ditugunak eta bueno, aldatu egiten dutenak, ez? Tablero geopolitikoa dela Errusiaren inbazioa Ukrainan, NATO ari da bere burua armatzen, bestalde batetik Europar Batasuna NATO ari da babesten. Interes geopolitiko gurutzatuen bataia horretan, hori zebetaurrekorekin behiratu behar dugu, 21. mendean, hori batetik, Martin, zuretzako galdera, eta bestetik, hori, ikusten duzu elementuik mai gainean jarrita gatazkaren areagotze batera jungo garela, edo nola irakurtzen duzuzuk egoera? Bai, fase geopolitiko hau, definituko nuke, trantsizio geopolitiko bezala. Horrek esan nahi du,
orain arte potentzia hegemonikoa zena, Ameriketako Estatu Batuak, ba, lehen esan bezala, gainberan dagoela, eta potentzia berri bat edo berri batzuek, eta hor, bueno, ez da bai da dago, ez, ze puntuaraino bloke, ez, bestaldean ze bloke osatzen ari den, zein puntuaraino den monolitikoa edo ez, edo goazen multipolaritate bateruntz, baina bai, potentzia hegemonikoaren, ez, lidergoa zalantzan dagoela, potentzia berri batzuek, da, argi, Txina, ba, hegemonia hori zalantzan jartzen eta lehiatzen ari dela, eta horrek eramaten gaituela, pues, trantsizio geopolitiko batera. Joani Arregi definitzen zuen kaos sistemiko bezala. Gaur egun esan daiteke, kaos ekosistemiko bat ere badagoela horren atzean. Zegaitik gaude trantsizio geopolitiko batean, ba, Ameriketako Estatu Batuek, ez, beren edapen finantzieroak, estanda egin zuelako 2008ko krisi finantzieroarekin, zelai geopolitikoan, ba, aktore kontrahegemonikoak irten direlako hegemonia hori zalantzan jartzen dutenak, eta nazioarteko estruktura erregulatzaileak eta instituzioak eta arau multzo bat ere ba, zalantzan edo jarri direlako edo horien bai, horien legitimitatea zalantzan jartzen duten aktore berriak sortu direlako nazioartean. Eta azpimarratuko nuke, ba, fase geopolitiko honetan tendentzia bat nagusituko dela. Zure galderari erantzunez dela, Tucididesen trampa edo deitu izan zaiona. Honek esan nahi du, trantsizio garaietan, nazioartean hegemonia noren eskuetan dagoen, ba, zalantzan dagoenean, hori azken unean, normalean, termino militarretan resolbitzen dela. Hau da, nagusitasun hori noren eskuetan dagoen, ba, termino militarretan resolbitzen dela. Eta hor kokatuko nuke baita ere Ukrainako gerra, marko orokor horretan. Eta esango nuke, ba, Tucididesen trampa horren lehen gerra edo izan daitekeela Ukrainakoa. Dagoelako potentzia semiperiferikoa Rusia, ez? Ba, inbaditu duena herrialde bat, Ukraina, baina horren atzean daudelako, azpimarratzen genituen, pues beste bloke geopolitiko bat. Ukrainaren atzean ba, NATO, argiki, Ameriketako Estatu Batuek zuzenduta, eta beste alde batetik, ba, Txina, pues beste mundu orden horren pues, eraikuntza. Hor badago, aipatu duzun krisi bat, ez, instituzio globalena, eta hoelena zuretzako galdera da, egia da, eta ikusten ari gara, arazo global baten aurrean gaudela. Gerra eskala global batean ere pizteko aukera ere hor dagoela, ez? Aurreko mendean sortu ziren instituzio batzuk, maila globalean erantzunak emateko ba, arazo globalei, batez ere bigarren mundu gerra ondotik sortu ziren, eta claro, gaur egun ez dira ari edo ez dute funtzionatzen, ez? Behar bezala, hor badago nolabaiteko krisi bat, zergatik ez zaio edo nola eman alzaio edo zergatik ez zaio erantzuten maila globalean arazo global hauei, ez? Zer faiatzen du hor? Nik esango nuke nazioarteko gobernantza ezagutu duguna edo bederen izen horrekin ezagutu duguna, oinarrituta dago, zuk esan dasko bezala, bigarren gerraten mundialaren ostean eta Bretton Woodseko akordioen baitan. Eta instituzio amankomun horiek erantzuten zioten oso testu inguru konkretu bati, eta oso testu inguru binario bati. Alegia, bi potentziak ziren, ez? Mundua bipolarra zen. Eta beraz, kasik 50 urtetan funtzionatu dugu sistema binario baten arabera. Eta edo pro Yankees eta pro Atlantistas edo pro sovietikoak. Sistema hori pikutara joaten da 80 hamarkadaren bukaeran Sovietar Batasuna desagertzen denean eta ez da aprobetxatzen koiuntura hori bestelako instituzioak sortzeko eta instituzio batzuk orduko erronkei erantzuteko. Eta beraz, hasten da zango pilatzen nazioarteko komunitatearen oinarria zena. Eta nazioarteko komunitatearen orubearen zutoinak zirenak, ziren nazioarteko zuzenbidea, jadanik
oso bortxatuta zegona, zen denok ezagutzen dugu eta buruan ditugu Estatu Batuek izan dituen gerlak, eta hain zuzen ere, 1980 hamarkadan Iraken inbazioa zerbait esatea, adibide bat emateagatik, edo Jugoslaviakoa, eta ez dira instituzioak, instituzio horiek sartzen dira orduan krisian, eta burutazioak ematen dira hor, elder taldea martxan jartzen da, alegia Nazio Batuetatik pasatutako jendearen talde bat egiten da, hasteko hausnartzen, hasten dira iritzi batzuk mahai gainean jartzen, baino orubea zena, alegia nazioarteko komunitatea hornitu zen oinarrizko elementua, zeinetaz oso kritiko izan gaitezke, baino bai batzen zuen, ematen zuen gida bat, eta hori zen nazioarteko zuzenbidea, desagertzen da. Desagertzen da, esan nahi dut, ez da errespetatzen. Eta horretatik etengabeko logika horren baitan egon gara, eta gaur egun gauza bera gertatzen da. Gaur egun Nazio Batuak ez dira gai, soluzio bide politiko eta diplomatiko bat mahai gainean jartzeko, Ukraina eta Rusiaren artean dagoen gerrari, soluzio bide bat emateko. Zergatik, instituzio horiek ez diotelako gehiago erantzuten gaurko errealitaterik. Zeren, segurtasun kontseiluan daude Estatu Batuak eta Rusia ere bai, eta aho bateratasuna erabakitzen dira. Orduan, beste instituzio batzuk behar dira bai edo bai, gaur eguneko errealitateri aurre egiteko. Baina horretarako adostasun minimo bat egon behar da, eta adostasun hori ez dago, eta nik esango nuke, instituzio ikuspegi batetik badago krisi handi bat, are gehiago, estatuaren privatizazioa, esan nahi dut, estatuaren egituren privatizazioa eman denean. Beraz, instituzio berriak behar ditugu, eta zeintzuk izan beharko luketen instituzio berri horien zutoinez, ez da bai da egina dago, baina uste du bai badela beharrezkoa da pakearen inguruan eta segurtasunari buruzko, hausnarketa bat, dimentsio belikotik harago dijoana, eta erdian jarriko lukena herriak eta pertsonen eskubideak. Eta gero eskubide berriak, adibidez, gaur eguneko garaian hitz egiten dugunean klima larrialdiaren inguruan hartu behar diren erabakiaz, hortan kokatuko nuke. Esan nahi dut, behar ditugu instituzio batzuk gai izango direnak erronka globalei aurre egiteko, eta gaur egun ez gaude horretan. Bai, azpimarratuko nuke, trantzizio hau, ez dela ari ematen forma ordenatuetan, eta nazioarteko instituzioak erabilita, egin batean, potentzia hegemonikoa dena, Ameriketako Estatu Batuak, eta gainberan dagoena, gainberan dagoelako termino ekonomiko, komertzial, teknologikoetan, eta hor, Txinak disputatzen diolako hegemoniari edo nagusitasun hori, eta Ameriketako Estatu Batuek aurreikusten dutelako, hamarkada batean, bi hamarkadetan, beraien nagusitasuna jada galduko dutela. Baina, nagusitasuna termino militarretan, momentuz behintzat bai ez dagoela zalantzan. Ameriketako Estatu Batuak dituzte 800 base militar beraien lurraldetik kanpo, eta ez dago potentzia militarrik beraien nagusitasun hori zalantzan jar dezakeenik. Orduan, tendentzia izan dezakete, gatazkaren bidez, konfrontazio baita armatuaren bidez, gainbera hori ekiditeko. Eta nik uste dut hori bai dela galdera nagusi bat egin behar dena. Osa, prest dago Mendebaldea bere nagusitasuna mantentzeko, erabiltzeko bere indar armatu militarra eta txinatarra frenatzeko, edo trantzizio hori onartu behar dugu, eta erabaketsuan, eta nazioarteko instituzioen bidez, onartu gainbera hori eta munduan dugun posizioa zein den. Dena dela, nik azpimarratuko nuke, eman den egituren privatizazioaren tendentzia hori. Tendentzia horrek ekarri duelako denona zen, eta beraz, amankomunean zen orube bat desagertzen delako. Eta hitz egiten ari naiz adibidez, giza eskubideen kartaren interpretazioa eta horren kontra ematen diren bortxaketaren erabilpenaz, sinatzailek ez dutelako errespetatu, adibidez, Estatu Batuek ez dute aitortzen nazioarteko epaitegia.
ejemplo konkretu bat emateagatik, beraz, nola ez duen errespetatzen, ez sinatzaile bada ere ez doa berarekin. Orduan, nik uste dut gaur eguneko testu inguru daukan elementu importante bat da instituzioen privatizazioa, edo nahi balima dugu instituzioetan, esfera publikoan esku pribatuen sartzeak zenolako ondorioak ekarri dituen batipat estatuaren defentsari dagokionez. Eta hori oso nabarmena da, mila ejemplo aipatzen alitugu, ez? Aipatzen aldugu adibidez, energiaren kartarien karira eman diren aldaketak, orain berriki, ezkerreko parlamento, Europako parlamentoko ezkerrak hartutako erabaki baten ondorioz, lortu dena, hain zuzen ere, karta horretatik ateratzea, hain zuzen ere, konpainia handiek eskatzen alzituztelako, estatuei eskatzen alzizkiotelako, beraien kontra hartzen ziren neurrien ondorioen indemnizatzea. Eta beraz, hor usten zuten estatuaren dimentsio publikoa inolako babesari gabe. Orduan, uste dut privatizazioaren elementu oso importantea dela ulertzeko, gobernantza nola ulertzen den gaur eguneko garaian. Orduan, bueno, igual gaia kokatzeko, ez? Badaude tendentzia geopolitiko batzuk eragiten ari direnak eta azkartzen ari direnak tendentzia sozioekonomiko eta politiko batzuk, orain aipatu dituzunak, eta baita ere alderantziz esan daiteke, ez? Badago sistema ekonomiko eta politiko bat azkartzen ari dena aldaketa edo oreka geopolitiko horiek, bakoitza jarri dezala pixua nahi duen aldean, ez? Baina, bueno, ja, evidentea da, krisiaren aurpegi anitz guztiak esponentzialki ari direla bata besteari eragiten. Krisi ekologikoa, gerra, krisi geopolitikoa, energiaren eta elikagaien eskasia, eta garestitzea, zaintza krisia, bueno, hor, privatizazioa, baina ipatu berri duzuna. Eta horren aurrean da, etorriko gara pixka bat, ez, nola irakurri garai historiko hori, ez? Badaudelako, bai eliteen artean, bai ezkerreko mugimenduen artean, irakurketa eta hipotesi desberdinak, ez? Agian gerra abiatu aurretik, eta ondoren ez dakit, batzuek aldatu dute dituzten posizioak edo ez, baina, bueno, batzuek irakurri dute momentua, ba, itzulera keinesiar bezala, estatuaren indartze bezala, politika publikoen indartze bezala, aukera leio zatere joda, zentzu horretan, badago ere, esan duenik neoliberalismoaren bukaera erantzere goazela, bere dinamika internoagatik, eta badago ere beste autore batzuk, beste pentsalari batzuk, beste ezkerreko mugimendu batzuk, gerra erregimena hitz egiten ari direna, eta nolabait esaten ari direna aukera leio hori egon baldin bazegoen jada ez dagoela eta itxi egin dela. Politika berdeak eta bar, ez, mai gainean jarri zirela, baina jada gerra erregimen horregatik nagusitzen ari dela gerra ikuspegia, gerra ekonomia eta gerra kultura zentzu guztietan, ez. Orduan, Martin, zuretzako galdera pixkat hori da, ez? Zuk nondik irakurtzen duzu egoera, hipotesi guzti hauek mai gainean jarrita? Bai, agian, pandemiak sortutako krisiari eman zitzaion erantzuna, izan zenez, esan daiteke, 2008ko krisiari eman zitzaion erantzunaren desberdina, ez? Eta bai onartu zelako, gastu publikoa eta austeritate politikak bukatu behar ziela, beste termino batzuetan eman behar zitzaiola erantzuna, eta, bueno, zehaztu zielako, pandemiatik irteteko, ez? Politika publiko batzuk norabide batzutan bultzatu behar ziela, eta bat zen, gastu publiko handitzea, zerbitzu publikoak indartzea, hor osasuna, ez? Osasun zerbitzuak indartzea, eta baita ere, erantzun behar zitzaiola krisi klimatikoari, eta hor batez ere trantsizioa energetikoa bultzatu behar zela, eta hor, kokatzen dira Europar funtsak eta elementu guzti horiek, eta hor bai, ezkerretik egiten zen irakurketa bat, momentu neokeinesean batean egon gintezkela, aukera leio bat zela, hor disputa hori eman behar zela, inkluso, zuk esan duzuna, neoliberalismoaren bukaeraren aurrean egon gintezkela, baina nik uste dut
egia dela ere, pues hori, gerra erregimen hori aplikatzen hasi dela Ukrainako gerraren ondoren, eta aukera lehi hori existitzen bazen, ba, zeharo murriztu dela edo itxi dela. Zenbait logika, pues, ordeztu direlako, pues, logika, gerra logikarekin. Pues, alde batetik ikusi da, adibidez, Errusiari Europar Batasunak jarri dizkion santzio ekonomikoek, ez? Bueno, pues, kalte ekonomikoak dakartzatela baita Europar herritarrentzat ere, gastu militarra handitzearen aldeko apustua egin da, eta horrek suposatzen du, ba, gastu militarrean inbertitzen duzula, ez duzula beste elementu batzuetan inbertitzen, ez? Hau ere, pues, Europar Batasunaren subalternitatearen ondorio ere, ez? Pues, Ameriketako estatu batuek eskatzen baitute, gastu publikoa barne produktu gordinaren 1-2 iritsi behar dela. Larrialdi klimatikoari erantzuteko edo trantsizio energetiko horri erantzuteko hartu diren neurriak, hartu behar ziren neurriak deskarbonizazioaren logikan eta guzti hori pues, alboratu dira edo gutxienez epe ertainera behintzat atzeratu dira. Eta hor ikusi da, adibidez krisi energetikoari erantzuteko Alemania itzuli dira ez da ikatza erretzera. Eta adibidez Europar Batasunak energia nuklearra eta gasa izendatu dituela energia berde trantsizio horretan lagungarri, energia lagungarri bezala. Baita ere, pues, interes tasakiko dira horrek suposatzen duenarekin, pues, inflazioari erantzuteko. Beraz, elementu guzti horiek erakusten dute, ireki zen aukera leio hori gutxienez, bueno, jarri behar dela kakotxen artean eta izten ari dela. Eta hemen bai, esango nuke badagoela ere trampa bat, eta dela Europar Batasunetik saiatzen ari direla binkulatzen bi elementu. Bata, trantsizio energetiko eta trantsizio, bueno, ekologiko hori gerra erregimenarekin lotzen dutela. Eta von der Leyen, Ursula von der Leyen, heldu da esatera, ba, edo binkulatzera, pues, gerra honetan aterateko ditugun emaitzak eta trantsizio energetiko hori, pues, elkar lotuta doazen bi elementu direla. Espainiako gobernuak ere, ez, pues, baliatzen du krisi energetiko hau, ba, bere posizioa, pues, pivote energetiko bezala baliatzeko, lortzeko onurak termino ekonomikoetan, ba, eta neurri sozialak hartzeko, eta baliatzen du koiuntura gerra erregimenak sorturikoa. Ez dakit, elementu guzti hauek erakusten dute, pues, badagoela, saiakera bat binkulatzeko bi elementu horrek, eta bueno, autore batzuek hitz egin dute, hasta, gerra sozialdemokrazia batez, edo horrelako, edo keynesianismo de gerra baten aurrean, egon gaitezkela. Eta nik uste dut hor badagoela, eskerraren txat, pues, trampa importante bat, nun, asmatu beharko dugun ondo kokatzen. Agian hortik etorrita eskala txikiagotara eta Martinek aipatu duen ere gai bati helduta, Europar Batasunaren etorkizunaren eta paperaren eztabaida egia da agian gerra aurretik edo biziagoa izan dela eta agian gerrak berak itzali duela edo otsitu du pixka bat eztabaida hori, ez? Europa edo Errusia esan da Europatik pixka bat edo asko urrundu da. Txinarengan hurbildu, estatu batuen eragina, bueno, pues handitu egin da. Ta eztabaida horretan ta pixkat Martin egin diodan galderaren bidetik ere, honek ze agertoki irekitzen ditu eta batez ere hori, estatu gabeko herrientzat ze agertoki irekitzen ditu eta ia abagune baden, lehen hasieran aipatu dugun mehatxu eta ez aukera horren eskemarekin, hori, nola irakurtzen duzuen zuk ba, agertoki berri hau. Bueno, egia da, bizi dugun egoera oso bortitza dela, hemen aipatzen ari gara etengabe krisi biosoziala, politikoa eta ekonomikoa ematen ari dela, testu inguru beliko ikaragarri batean gaudela, eta badirudi hitz egitea estaturik gabeko nazioaz pues, bigarren mailako zerbait dela, eta izan daiteke, ez. Baino
errealitate horrek ere eramaten gaitu bestelako baieztapen bat egitera, eta da estaturik ez badugu ezer gutxi defenda dezakegu gure jendea hobeto bizi ahal izateko eta erabakiak hartu ahal izateko. Hori ikusi dugu pandemiaren garaian eta ikusten ari gara ere orain gerlaren garaian, ez? Beraz, uste dut estatuaren aldarrikapena bai da aukera bat, esan nahi dut, ondo aprobetsatu behar den aukera bat, hain zuzen ere sentitzen den zerbait delako. Ez badugu estatu bat, ez badugu estatu egiturarik, ez dugu erabakitzeko aukerarik izango. Eta beraz, nik hori azpimarratuko nuke, alegia estatu izateko beharra. Baina oso interesgarria da, era berean, estaturi gabeko herriak, eta Europan andana bat dugu, esan nahi dut, Feroe, Groenlandia, Eskozia, Irlanda, Korsika, Katalunia, Flandria, Euskal Herria, batzuk aipatzagatik, zein nolako lotura izan duten makroegiturekin. Eta gure kasuan, integrazio prozesuen egiturarekin, gure kasuan Europar Batasunarekin, ez. Eta oso kuriosoa da, makroegitura horietan estatuak bakarrik ordezkatuak baldin badira ere, makroegitura horiei, Europar Batasunari, asko interesatu zaio estaturik gabeko nazio horiekin harreman bat mantentzea. Naiz eta Europar Batasunak ez zituen subjekto bezala edo aktore bezala aitortzen. Eta estatu batu eta Europar Batasuneko azken urtetan salbuespen kate bat dago estaturik gabeko horrekiko atxekimendu lortzeko. Adibidez, Amsterdaneko itunara jotzen, 1985an jadanik, egon ziren salbuespen batzuk Groenlandiako arrantzari dagokionez, edo hain zuzen ere mantentzeko eraikin harreman batzuk, edo Alan Duartetan baita ere, itsasontzietan dagoen zergak, hain zuzen ere, erabaki hori ere joten balima da Europar zuzenbidearen kontra. Edo adibidez, negozio bat jartzeko momentuan, Alan Duartetan ere bai, edo hizkuntza jakiteko momentuan. Eta esan nahi dut, estatu Europar Batasunaren barruan, Europar zuzenbidearen kontra joaten ziren elemento batzuk, mai gainean jarri dira, hain zuzen ere, estaturik gabeko nazio horien akomodazioa lortzeko. Baina berez ez ditu aktore bezala aitortzen. Lehen aipatu dugunagatik, ez? Estatuaren privatizazioaren zerengatik. Beraz, hori da beste elemento bat, uste dut importantea dena. Eta beste elemento bada, hitz egin dugun estatuaren privatizazio horrengatik, garai horretan autonomia zen langa bat independentziara jotzeko. Alegia, independentziara joan ez izateko. Baina gertatu dena da, estatu mailan eman diren aldaketangatik eta munduko egituretan eman den aldaketengatik autonomia izan duten horiek eta komodo sentitzen zirenak gaur egun independentzia eskatzen dutela. Eta hori ikusi dugu bai Eskozian, Katalunian, nik esango nuke Korsikan beste maila batetan, edo Irlandan, edo gurean ere bai. Hori beste elemento bat, iruditzen zait importantea dena, pixka kokatzeko nola ari diren estaturik gabeko nazioak ere berkokatzen testu inguru honetan. Eta hirugarren elementu izango litzake, autodeterminazio eskubidea, eta edo erabakitzeko eskubidea, nola ulertzen dugun, eta maila horretan, autodeterminazio beti ulertu dugu egun bateko jarduera bezala, eta gaur egun ikusten ari gara, bestelako bideak ere ematen ari direla autodeterminazio jarduera aurrera egoteko. Eta bi ejemplo jarriko ditut. Ze diferentzia daude Eskozia eta Irlandaren artean adibidez? Biek eskatzen dute autodeterminazio eskubidea, biek prozesu beraren devoluzion deitzen den prozesuaren arabera, Eskoziak erreferendum bat izan du, Irlandak ez du izan, Irlandan
ostial zainduko akordiok aitortzen dute autodeterminatzeko eskubidea, baina Irlandan gehiengo politikoen ildotik lortu eta gauzatu nahi balima da ariketa hori, Eskoziaren kasuan erreferendumaren ostean bestelako bide instituzional batetik ere ekingo zaio autodeterminatzeko eskubideari. Beraz, esan nahi duena da, eta lehengo puntuari itzuliz, ez daude mugiezinak diren markoak, eta estaturik gabeko nazioen barruan, hori oso garbi dago, eta zorkuntza esan nahi du kreatibitate politiko berri bat ematen ari da, baina gauza bat bai da importantea. Eta hori uste dut denei dagokigula, eta da, nola lortzen diren gehiengoak, eta ze garrantzia daukan zure lurraldetasunean, gehiengo horiek osatu, artikulatu eta martxan jarri, hain zuzen ere, estaturik gabeko nazioak estatu bat izan ahal izateko. Ez. Horretaz aparte badago ere, 2010-ean Kosoboko gaiarekin emandako oinarrizko punto batzuk hain zuzen ere estatu bat ahal izateko. Orduan, esango nuke badaude kanpo eta barruko indarren artikulazio eta kanpo eta barruko artikulazio horietan faktore batzuk pisu handia daukate, horiek dira gehiengoak, horiek dira eliten arteko artikulazioa kaso hauetan independentziaren alde eta batik bat herri gehiengoak ze garrantzia daukaten uste dut importantea dela. Bueno, pixka bat nik uste ez, ordenatu dugula, jarri dugula, bueno, alde batetik eskala nagusian hasieran nola hasi garen aldaketa geopolitiko hiei begira, gero ere, bueno, eman diren inpaktu edo aldaketa sozioekonomiko, joera politikoak, eskala nagusian orain pixka bat Helenak eskala gure herriko edo estatu gabeko nazioen eskala ere ekarri du. Eta beraz, bueno, honekin, guzti honekin, nik uste ja jartzen gara bukaera bidean aurrera begira, ez? Aurrera begira, bueltatuta pixka bat hasierako galderara, mehatxuen eta aukeren galderara, galdera bana egingo dizuet eta honekin itxiko dugu iratzar kafe hau. Eta Martinentzako lehenengo galdera, ba, logika horretatik doa, ez? Alde batetik, ia gaur egun lehen aipatutako galderatik, ez? Ze hipotezi dauden mai gainean, aurrera begira ze aukera eta mehatxu dauden. Batetik, ia irakaspenak hartu ditzakegun beste garai historiko batzutatik, ba, ez dakit neoliberalismoaren garaipenetik, zuk aipatu ditzakezun edo nahi duzun beste garaietatik, edo esperientzia historikotatik, galdera hori sinplea da, ez? Ze aukera ikuste dituzun gaur egungo eszenatokian eta ze mehatxu ba, eskerrean, batez ere, eta eskerreko mugimendu eta eragileetan. Bai, mehatxuekin hasita esango nuke, Ukrainako gerrak Europan jarri duela Raúl Sánchez Cedillok esaten duena, ez, gerra erregimena, eta horrek badaukala eragina ere, estatuen eta herrialdeen eta estatu gabeko herrien ere barne politikan eragina daukala. Manuel Sakristanek esaten zuen OTAN hacia adentro. Hau da, kontsentsu atlantikoaren baitan egoteak eragina daukala ez soilik nazioarteko politikan, baizik eta determinatzen duela ere estatuen barne politika. Horrek esan nahi du gerra erregimen horrek jarri duela martxan gizartearen kontrol eta disiplinarako mekanismoak eta hor botere mediatikoak pisu handia duela eta aplikatzen dela pues, barne politikan, herrialdeen barne politikan lagun etxai logika. Horrek esan nahi du kontsentsu atlantikoaren parte dena, pues, sistema politikoaren parte dela, baina hortik kanpo kokatzen dena automatikoki bilakatzen dela sistema politiko horren etxai. Eta horrek aukera leioa zeharo izten duela. Posibilitatearen markoa zeharo murrizten duela. Hori alde batetik. Eta bestetik esango nuke ere
gerra regimenak fasismoa eta autoritarismoa indartzen dituela. Zergatik, ba, kuadro fasistak beti gerretan sortu ohi direlako. Eta 20. mendeko irakaspenetako bat hori da. Osea, kuadro fasistak sortu zirela gerran eta gero gerratik itzultzean bihurtzen direla. Ez? Beraz, esango nuke, ondorio nagusi bezala edo, Europar sistema politikoak ari dela mugitzen eskuinerantz eta autoritarismoarantz. Eta kontsentsu atlantiko horretan ikusi dugula sartu daitekeela Italiako gobernua bezalako gobernu bat, ez? Indar fasistekin edo posfasistekin barruan, eta kontsentsu horretatik kanpo gera daitezkeela eskerreko indarrak zalantzan jarri eskero, ba, kontsentsu atlantiko hori eta gerra erregimen hori. Hori arrisku nagusi bezala, eta trampa horretatik ea, pues, nola irten daitekeen. Eta gero, aukera bezala bai izango nuke, bueno, Elena pizka bat aipatu, baina globalizazioaren krisi honek, bizitzaren erabateko merkantilizazioak sortu duela Europan, bueno, beldurra, ziurgabetasuna, sentsazio horiek, subjektibitate horiek, eta horren aurrean alde batetik estatua itzultzen ari dela, eta bestetik burujabetzaren ideiak pues, indarra hartu duela. Horregatik hori pues, gurea bezalako ez, estaturik gabeko nazio bat entzat, pues, aukerak irekitzen dituela ba, burujabetzaren ideia indartzeko, estatuaren beharraren ideia indartzeko, eta jendeak ba, beldur eta segurtasun gabezia horren aurrean ba, eskatzen dituenez identitate eta babes mekanismo berriak hor horri ere estatu gabeko nazioek pues, eskaintza bat egitea posible dela. Zurekin, Elena, igual bukatzeko nik uste nabarmen geratzen dela eskerrak baditula erronka global izugarri latzak, handiak eta eztabaida batzuk. Agenda propio bat garatzeko beharra ezinbestekoa da. Alde batetik agenda lokalak bai, burujabetzaren lehen ideia aipatu duzu, asko landu da, asko garatzen da, baina burujabetzak ere inplikatzen du, ez? Burujabetzak maila globalean ere saretzea eta hor agertzen da ba internazionalismoaren ideia zaharra aktualizatu beharra. Eta bestalde batetik era agertzen da gaur egungo erronka Martinek oraintzea aipatu dituena, baina zuk ere aipatu dituzun erronka guzti hoiei eta gerrak azkartzen ari dituen erronka horiei erantzuteko, ba, adibidez, segurtasunak, ez? Daukan garrantzia, segurtasunaren kontzeptuak maila politikoan, orain daukan kutsu militarretik ateratzea eta, ez? Beste kutsu batzuetara eramateko beharra. Bueno, nola ikusten dituzu eztabaida horiek, eztabaida horien gaurkotasuna, heldu behar zaiela nabarmena da, heltzen ari zaie, ez? Eta zein den pixka bat, bueno, hien arteko lotura, ez? Aurrera begira. Lehen uste dut Martinek aipatu duela eta guk egin dugun mundu arizoa azterketaren barruan ere aipatzen dugu ilunbe batean gaudela edo transizio batean gaudela, ez? Eta transizio horietan nola definituko genuken nik uste dut hiru hitz erabiltzen ari garela batipat erantzuteko zuk pausatutako galderari eta bata da segurtasunaren hitza. Eta segurtasuna normalki lortzen dugu oso klabe belikoetan. Eta gerlak ekarri balin badu eztabaida bat, izan da, zer dan segurtasuna edo zer ez dan segurtasuna. Ez? Ez dakite elemento guztiak ditugun definitzeko, baino bai pentsatu behar dugu zer deitzen diogu segurtasuna. Eta guk bederen ez diogu deitzen, edo ez diogu soilik deitzen elemento belikoei, eta guretzako segurtasuna nola sentitzen gara seguru? Arma gehiago ditugulako edo gure jendea gure jendeak dituen beharrei erantzuteko baliabideak eta sumeak dituztelako. Adibidez, mundu guztia hitz egiten ari denean Ukrainara armak igortzeko seguruago sentitzeko, Ukrainatik datozen emakumeak eta Alemaniara heltzen direnean
prostituzio saretan sartzen dituzte alokairuzko bentreak edo sabelak bultzatu ahal izateko. Beraz, segurtasunaren ikuspegitik emakumeen gorputza ez dauka lasaitasun bat eta ez dauka segurtasun bat. Orduan, gu esaten duguna da segurtasunari buruzko debatea ezin dugula eskuinaren kontzeptuetara kontzeptuen esku utzi edo bestela esanda, eskuinak ezin duela bakarrik kudeatu eta monopolizatu segurtasunaren terminoa, eta guk segurtasunari buruz hitz egiten dugunean hitz egin behar dugu ikuspegi integral eta poliedriko batetaz. Eta segurtasuna da elikadura segurtasuna, gaur egun ez dagoen agerlarekin, segurtasuna da emakumeok libre ibiltzeko aukera, segurtasuna da mundu guztia jateko izatea, segurtasuna da ondo bizitzea. Eta segurtasunatik abiatuta eta utopizatu gabe ere bai, utopi bat bilakatu gabe ere, ezkerrak horren inguruan hitz egin behar du. Segurtasuna zer da pakearen sinonimo, edo pakea da segurtasun integral baten sinonimo. Eta beraz, horren inguruan eztabaida eta gune batzuk martxan jarri dira, agenda batzuk sortzen ari dira, eta agenda batzuk hainbat zutoin dituzte. Nik esango nuke bi oso importanteak direla, eta bata da egituren demokratizazioa, eta egituren demokratizazioari buruz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara instituzio parte hartzaileagoak eta inklusiboagoak izatearenak. Horrek eramaten gaitu maiz hitz egiten den kontzeptu bat zabaltzera, eta da zer dan herri boterea. Zergatik banatzen da instituzioa eta herri boterea bi elemento aparte bailitzen, zergatik ezin dugu integratu bi elemento horiek eta instituzioak atalduta edo sektorializatuta ulertu beharrean, alegia udalgintza, udalak, diputazioak, parlamentoak, zergatik ezin da bestelako komunikazio bat egon beraien artean, hain zuzen ere politika publikoak osatuagoak izan daitezen. Hori da elemento bat uste dut importantea dena. Horrek eramaten gaitu bigarren elemento batetara eta agenda horren definitzera, eta da publikoaren defentsa. Eta uste dugu mugimendu feminista zaintza erdigunean jartzen, baino baita ere ezkerretik horren inguruko defentsa gero eta nabarmenagoa da. Uste dut Euskal Herrian bizitzen ari garela hori osasungintzaren eskutik, eta gero eta gehiago ezagutuko ditugun pandemia berriak edo izurrite berriak edo eritasun berrian, eta gero badago anistasunaren klabea, eta hiru elemento horiek osatzen dute gaur egun gu mugitzen garen ezkerreko esparruetan. Izan dadila estatu mailan, izan dadila Europa mailan, edo izan dadila mundu mailan. Orduan, iruditzen zaigu badaudela segurtasuna eta lankidetzaren balioetatik begirada berri bat. Begirada berri horrek behar du lan asko, lan handia, hobesan da, eta horretatik goaz, beraz, iruditzen zaigu mundua osatzeko beste bideak badaude, eta hori ez da gaurtik biharkora pasatuko, hori ez da egingo bakarrik mikromunduetan kokatuko, alegia atera behar dugu konfort esparruetatik, oso ondo senti gaitezke komunitate batzuetan, baino guk bestelako jendarte bat nahi dugu, eta beraz horrek eraman behar gaitu bestelako gehiengoak osatzera eta artikulatzera, naiz eta hori egiteko planteatzen diren agendak ez diren guztiz radikalak edo guztiz absolutoak izan. Eta uste dut horren adibidea izan dugula Latinoamerikako herri batzuetan, eta estaturik gabeko kasuetan bezala lankidetzatik ikasten dugu, eta gero lurralde bakoitzean errealitateak ematen dira eta horietara egokitu behar da. Baina lankidetzarako momentua da eta sorkuntzarako momentua da. Bueno, pues geratuko gara
azkeneko mezu baikor eta beharrezko horrekin. Eta honekin guk gaur itxitzat emango dugu gaurko iratzar kafea, honekin ez gara hemen geratuko, urrengo aste eta hilabetetan jarraituko dugulako gai hau eta beste gai batzuk lantzen. Eta beraz gaur pues, hau entzutera torri zareten bezala, edo beste aldean zareten bezala, pues, animatzen zaituzte gure urrengotan pues, parte hartzen, eta mi esker Elena eta Martin jolako gai konpleju bati bueno, zertzela da nagusi eta esain nagusi eta oso fin batzuk ere jartzagatik, eta pues, beste gabe urrengo arte, hemen egongo gara.